Txorinetarrak ongi etorri eta Patri nik uste gaur, atzo aurratu genuen ze eguntzan, baina gure gaurko atretzoak nola, baratzen kalabasarik geratu. Kalabasan eguna? Eta baina gaur baina ez ditugu errezetak ekarri kalabasakin? Baina... Beldurgarriak ote dira. Baina badago, baina gau beltzean egiten den errezeta bat espreski horrena ero badago? Jendeak itxitxuna da horrek, errezetak eta apaindu, batzuk kolorante beltza, beste batzuk jartetze igual forma, kolan kalabasa forma, emon, da, holako, ez ditxuz ikusi horrek behatzak, armak, da holan, ni piperbeteak... Umiendako batez be. Piperbeteak nola holan itxura beldurgarria ematen saiat behiratzen nahi nahiz, baina errezeta guztietakoan, betiko klasiko bat beldurreztu emango. Nik uste begietatik sartuko zaizuela, eta denen hauetatik sartzen dela, eta itxura beldurgarria, horrelako kalabasatatzen jarri aldigu gero, eta nahikoa, ez? Bai. Inberritu golako, errezeta bera, hau antzinako liburu batetik atara dut, aspaldiko liburu batetik antzinako ez dut esango, eta dira piperbeteak Bilboko erara, ez? Eta hemen, betegarri moduan haragi erabiliko du, hemen nahaztuta duzkadala. Txerrikia eta beia, erdi eta erdi, baina hor bakoitzak gero jokatzeko. Eta kontatuko dizut nola prestatuko duen errezeta. Barazkia, perrezila eta pipertxorizero barregozten jarri, eta gero horri irinarekin loditu, ardo zuria bota, tomate lodia, salda, eta horrekin saltza bat utziko du martxan. Gero betegarria izango da, ogi mamia esnetan bustita, kipula eta baratxuria erregozita, horra haragia bota, ogi mamia gehitu, eta dena ondo lurruntzen denean, bi arrautza gorringorekin krematxu utziko dugu. Piperrak bete, irinetik eta arrautzatik pasatu, frigitu eta saltzarekin batera zerbitzatuko ditu. Orduan, betiko errezeta bat, eta, ikusi du, ogi erabiliko loditzeko betegarria, pipertxorizeroa, nik egiten duena haragi erabili beharrean, osoa, errezetan jartzen duena, osoa erabiliko dugu, eta gero ingo duguna da, iragazi, hori lehen beti egiten genuen. Ezkinen, ni zugaldean jatetxetan lan egiten denean, ezkinen ibiltzen haragia hor kentzen aparteaz, egiten genuen. Dena piperra osorik, gero birrindu, eta gero iragazi. Eta ez da, hor azalak eratzen zen hor iragaztean, da inungo erazurik. Eta gero baliabide bezala beti hemen txorien erakusten dutzuegu, nik geixa honaz hori, salia erabiltzeana horrek potuan eta datosenak, ze hori eskenean dana aprobetxatzen duzu, eta potietan etorten dira da aragisa guztiz, eguneko egun aragia da. Nik normalen hori erabiltzen dut. Baina egia da, jenteak, pipertxorizeroak guainik, jenteak jaso ditu, lehortzen dauzka, eta horiek gero, polita geratzen dira, etxe kanpoetan da, baserri kanpoetan da, apaingarri moduan, baina gero, jendeak erabili ditugu, eta erabilpena emateko, zati zuet, errezena, hemen erakutzi izan dizugu baita, sartu, ur berotan beratzen euki, ero azkar nahi bat zuen 3 ur aldaketa egin, eta hori egin alduzue, eta gero, birrindu, eta azalak, zati zuet, baina izan behar da ez txino batetik, horre zulo handia dauzka. Izan behar da, beste finetik pasatu, eta sal guztiak hor geratuko zizkizue. Eta saltza egin behar dudan ez, kipula ez du txiki-txiki moztuko, segero iragazi egin behar du, birrindu ingo dut. Orduan, enaiz ibiliko hemen txiki-txiki mozten, hortan askartuko ditugu gauzak, eta jarriko du berregosten horrela. Julian eran esaten dana. Beraz, pikillo piperrak Bilboko erara. Nik benak isen Bilboko erara golan zienik, pentsatzen dagoen mundu osoan jaten zela... leku geixebetan jaten zila holan piperbeteak, baina, ikusiko. Nik uste dut hor, bizkaitarra, txorizeroak eta hor botatzen dizkio egunez, da hori borregatik igual jarriko diote. Hor geratu jako? Ez dakit. Baliteke. Hori galdetzea da. Zeini galdetu behar diogu, zeinik idatzi zion? Luis Zepedari galdetuko diogu? Agian, eta izu, Luis. Zegati Bilbotarrera da. Hori da. Luis Zepedak 1979an idatzi zauen bere holan enziklopedia gastronomikoa oso liburu ezaguna, nik pentsatzen dut etxe askotan egongo dela, Bizkaian igual batez bezeleen BBK-ak oparitxu itxezupelako. Olako opariak gaur egun ez dituzte ematen, barre. 100 platos universales de la gastronomia vasca. Argitaratu zauen, eta, bada, holan liburu bat erreferentzia bezala dagoela, hori, Bizkaiko etxe askotan, bankuak oparitzen zagoen. Orduan, igual hortik ataratako errezetak izango die gaur egun, gure oinarri. Eta Luis Zepeda izen zen,
kritiko gastronomikoa hundixa, jatetxietan eta asko ibilitxakua, bebai olako elkarte gastronomikuetan eta, bueno, gastronomia munduan berez, erreferentea eta bebai maitalea. Bai. Eta eneko horren beto, eneko atxaren maitale hori irakurri nioen dala denbora, asko jarraitzen duela, eta hori bai. Baina, betiko sukaldaritza den maitalea ere bada, pixkat hori beberak esaten du, Bai, berak esaten dauela, foie-grasak da, holan, sukaldaritza fina eta goi-mailako sukaldaritzan arreta asko jartzen dugula. Ondo da hori, baina berai gehiago gustatzen dakola, betiko gastronomia eta bere ustez arreta oso gutxi jartzen dugula, adibidez, lekaliei eta sardinei, ze ondo kozinauta badauz, goi mailako sukaldaritza bezala, oso goxuak. Baina jendeak esaten da, lekaliak eta sardinak da honek gauza merkio, joaten da hori, grasa aspizuna da, horako gauzetara. Beraz, hori da Luis Zepeda eta errezeta honen sortzaia, zigorrek errezeta gotara dau bere liburutik. Bai, sortzaia idatzi zuena, nik uste dut berak atera ingo zuela hortik, sortu ez dut imaginatzen bera... Edo igual moldatu ingo zuen, bai. Bai, hau jaso ingo zuen eta lehen iten zien pila tolakoak, ez? Lehen, emakumeak izango ziren, jatetxetan da, lehen emakumeak izaten ziren egoten ziren agor lanien, eta, hori hau pasako zen errezeta bat izango zen, eta berak, liburuan jarriko zuen. Perrexila dar pare bat sartu izkiotor, oso osorik, eta hemen, hau erregosten, eta pipertxorizeruak esandakoa. Nik hau pixkat beratzen utzi ditut, pare bat, eta barrura. Hor, erregosten. Utziko di, poliki, eta gero bien bitartean, betegarri egiten jungo, gara? Argi dau, guk, hemen Euskal Rixan, etxietan eta jatetxietan asko baloratzen dugula, Euskal gastronomia da bertako produktuak, asko baloratzen dela, eta lehen goixien, txorienera etortzen nabienean, gorgakin etorri naz, kotxienek azerostan... Zure txoferra. Ne txoferrakin. Eta ez da, bere dauzka bizeme alaba. Eta dauka neska bat kontra dauta oper bezala. Alemaniako neska holan gazte bat, umiekin egoten da egun osoa, alemanez hitz egiten, da... Alemanez Alemana, erakusteko ume. Bai, hori, alemana erakusteko ume, eurak ikastola alemanera joeten die, baina gauzia da, hori zaintzaile bat daukiela etxean, eurekin bizitzen. Bai. Eta, normala bezala, neska gazte bada, eurekin itzen da, afaldu, baskaldu da, gozalduta dana. Eta honek daukie, hor bizide deusto hor goitzitak, daukie hortua. Bai. Eta hori, daukie tomateko, hortuko tomatiak, hortuko piperrak, kontxe eudan, gero arraina bebai gona erosten daue, da esaten dau, neskiak, hartzen daula beti, jateko niokiak, edo pasta, makarroiak edo pasta, eta olako potiak, bata boloñesiakin, bestia pestuak da. Horrek, ibiltzen dela potiak eta pasta egosixan ahazten, zezate da, ezke hori zagustatzen, ezke hori bestia, da, baina jartzen dagoela ondo, lekaliak, arraina goxua, tomatiak hortukuak, produktu honak eta dauzkala, eta horrek, ez dagoela apresiatzen. Orduan hor dago gauzia, produktu hona aukitzia, garrantzitsua da, baina gero apresiatzen dauen jendeak, ze gaur egun bebai, jende gaztia da Euskal Herrian bebai, igual ikusten da horrek lekak hortukuak, eta gero ikusten dago, ez dakit, olako kate bateko pizza bat barbakoa saltxakin eta olako ez dakizekin, da hori nahi xau da orduan. Bueno, kulturala da. Kulturala da, eta erakutzi maz. Eta belaunaldi bebai asko aldatzen da, beraz, hor da ulana. Ja, baina hori, kontua, etxean arek galdetu behar diotena, bere etxean zer jaten dan, ez? Nahi dut esan, igual, Alemaniako sukaldaritzako errezetak eta egiten dituzte, eta hango egunerokotasuneko jakia dauzkate, ez? Hemengoa, gaur egun zuk esan duzu, Alemanian hemen ensaladak eta jaten dira, tomateak izango dituzte, lekaleak izango dituzte, eta jaten dituzte. Nik, berezitxo izango da, izu. Igual bera konkretuki berezitxa dela, baina, bai. Horre deite dut bat entzino. Lanna dagoela, azkenean, beti esaten duguna, gurasoak etxean lana daukagu, eta saiatu behar gara danetik egiten. Noizean behin, guk atzo pizza faldu genuen. Grazia gintzian, gaina gonitzen legunean batek gintziten, eta afaltzeko batzo da arroza afaltzeko, hidratuak. Eta pizza oso afaltzekoa da, ez? Bada gauzat oso afaltzekoa, jendea normalean afaltzeko, eta hori ere bada, olako hidrato karga bat, ez? Beti pixkat txokatzen duena, ez?
Bai, guk atzo pizza egin genuen, da justo gaina egin genuen, nik irin integrala izaten dut, eta inuen erdia eta erdia, zuria eta integrala. Eta, bai, pizza faldu genuen, baina etxeko tomateakin, urdaiazpiko egozia ona botata, eta, bueno, oreak ukin genuen. Orduan, bueno, jan aldala osasuntxu bai, horrela. Bai, eta osagaien kalitatea, azkenean garrantzitsua da. Eta, bueno, sukaldaritza tradizionalien bai, nik nire etxean adibidez piper bete asko jan izan dien, nik hemen txorienen inditxut. Hotzak, egaluziakin, aragixeatuak bai joan zen urtean inauen, bakaia bakin ez dotin, baina asko jaten die bai nire etxien. Beraz, egisa da, pikillo piper eolan betiak, dala, ez dakit Bilboko gastronomian seinale, Euskal Herriko gastronomian seinale, baina, bueno, plater bat asko gustatzen dana. Hemen, ikidoien jartzen dago, Julenek esan dozku, arrozakin oso ohikoa dela akompainatzea, guarnizio moduan? Baina nik ez da sekula ikusi arrozakin. Nire txian beti itxen da holan, piper pikilluak, geratu dienan holan apur bat, batzu dauz zabalik, holan apurtuta da, horrek gorde itxen die, eta horrek tomate saltza apurtxo batekin, eta esnegain apurtxo batekin saltza bat itxen da, eta horrekin laguntzen die bestiok. Bai, saltza modua, maero... Bai, eske lagungarri bezala holan piper betiak, beti plater nagusi bezala. Bai, baina arrozarekin gainera, behitu, guarnizio moduan arroza ez diot. A ber, egia da, polita, bai, geratuko zala, ez izango zan azkenean, bueno, ez, erdian, imaginatzen dute, katillu batean ina arroz txuria, plop, erdian jarri, eta ero petaloak izango hazien moduan, piperrak betia jarri, ez? Pasau goportxo urdin hori. Lehengunik ikusi nahi, ontsa esan duzula arroza jartziana, lehengunik ikusi nahi truko bat. Bai. Eta zan, hemen ura daukat, baina erakutzekotz. Vale, a ver. Osa, mundu osoak itxen dagoena da, arroza hemen jarri, gero plateriai buelta emon, eta orduan, garatzen atzuelan arroza, guretxean gaztelua da, guretxean hori gaztelua dira. Eta gero gaztelu gainean jarri zeike, oieskua, barazkixak, edo jarri bizuna. Bai. Baina, berak esaten zaben, interneten ikusi nahi behitu, jarten duzu holan, arroza, edalontzi bat, arroza ametik, emotatzazu buelta, eta gero garatzen atzuelako utxune bat, eta utxune hori betezeike holan, aragixakin, tomatiakin, da horako sumendi bat itxeko. Bai, azkenian izango zen, nahi dut esan, ideia bat itxeko, horre pastela direna betikoa aruan erdian zulua daukazuna, horrelako zerbait arrozarekin bete, hori da. Ez, arroz egozia, buelta ematen diozu, eta hori izango zen jamai erdian razioko, mesedez, horrelako molde batek azkenian arroz asko sartzen da, baina, pum, eta ero erdia bete txipiroiekin, tinten, esatiko. Originala da, individuala, inzeikela txikitxo baten, eta holako batekin. Interneten ikusi nabene holan bidixoa, da... Baina, ez da ideia txerra, Bueno, ni hemen, hemen da, hau betegarria izango da, betegarrirako doan kipula eta berakatza hemen erregosten dauzkat. Hemen, saltza bestaldearetik, erregosten pizkanaka, eta honi laster botako diogu. Irin pixka bat, gero gorputza izateko, eta horrek ingo duena olioa zurgatu, eta gero bustiko dugu ardo txuriarekin eta saldarekin. Eta hori hemen mozten nahi naiz, ogi mamia behar dudanez, gero, honi aragiari eta botatzeko, ingo duana laukitxotan moztu, eta hemen esne pixka bat daukat, nere goportxoa, eta hor, utziko dut beratzen, gero erabili behar dudan arte. Hori azkenean, hori aragi bolak eta itxe itxugun bezala, ez? Azkenean, hori aixamurtasuna emoteko, bebai, apurtxo bat lusatzeko da... Eta merkatzeko? Eta merketzeko bebai, erabiltzen. Printzipioz, imaginatzen dut horretarako izango zala. Eta, baina, bueno, emoten dut zabe, bai, xamurtasuna da... Patri, lengunean esaten genduna, Euskal Italiako horri augi alde horra jaten zutela, eta hemen bota ez talako bota inoiz, ezer? Eta bigarren erabilpena beti eman izan dira, eta gure, arbasoak erosarrak abilak ziren hortan, hori da gozea pasazuten seinale, eta, bueno, bolako truko txikiak utzi dizkigute guri. Hori da. Eta, bueno, lehen aipatu dugun bezala, errezeta hau zigorrek atara dau Luis Zepedan liburutik, 1969ko liburu batetik, eta badauz, gure euskal gastronomian, gure euskal kulturan, hainbat liburuk eraginin dauela, gure gastronomira, eta gure etxietara, batez be. Aipatu dugu hemen, pila bat aldiz, Marquesa de Paraberen La Cocina Completa, 1930an argitaratutakoa, hemen euskat beste liburu ikoniko batzuk. Nik hau ez dut ezagutzen, zuk Manuel Llano Gorostizan Clásicos de la Cocina Vasca? Bai, hori badaukat, hori badaukaso? Bai.
Gero, euskaraz bai argitaratu esan die, aurrera hau, edortak rekasetari gastronomikoak atara ditxu. Julenek baduka almanaka, eta mantala eta mantela oso txorieneko bi klasiko haundi hemen izate ditugula da aipatze ditugula askotan. Eta oindala gutxi, joan zen urtean, aipatu gaun bai, Hondarribin, argitaratu zen olako liburu bat, Petra Labordana. Eta, Petra Laborda zen emakume bat Hondarribikua, izan zara sukaldaritza irakaslia da, Hasi Fundazioak Eusko Jaurlaritzak, amintxe daukat, Arma Plaza elkarteak, eta Hondarribiko udalak, euren lauren babesakin argitaratu zen bere liburu bat. Eta gainera, kuriosu esan, zebakitzua, lehenko errezetak ziela, pixka bat hemendik. Apur bat, hemendik. Kikara bat, kikarak, libra bat, aragi esnea, hori. Ezien 250 gramo aragi, izan aragi apur bat. Orduan, egon ziren da aztertzen, da pila bat kostau jakin ataratzia. Neurriak, nola jarri. Neurriak, baina, gaur egun, ondo dau jarritxa, berez, lortu zeike. Luis Zepedak jarten zauen, ez? Hor oso liburu ona da, sukaldaritzakoa eta referente bat euskeraz, Txorieneko 4 urtaroak. Oso ona. Zigor Iturrietaren abaliteke? Txorieneko lantalde guztiak maitasun handiarekin egin da, argazkilari profesional bat gaina kontratu genuen horretarako. Alberto Iturrieta? Arizkorreta, Arizkorreta. Bere argazkiekin, Txorieneko 4 urtaroa liburu hori ezin da zuen etxeetan falta, gaina hor aukera daukazue, liburu horre bak izan emate zizun. Zuk nahi bat zenuen gainera gero, errezeta horiek hartzen ziren ETV nahieran. Eta aukera zeneukan bideoa ikusteko, hori ez dago ino. Ez galdu aukera paregabea, deitu 6-6-6-1-2-3-1-2-3 eta lortu ezazue, 19 eta 95 eurogatik. 20 eurogatik. Gure barazkiak erregozita. Hemen koiarak adatxo bat, gutxi gora bera. Ina, ondo, erregozi hemen pixkat. Eta ardo txuriarekin bustiko du. Ni hemen ardo beltzen ukera biliko. Lako saltzetan da, ni. Nik aragixekin nolan? Arditxoen baina barazkia doa zementartean da. Ardo txuria, ero txakolina, nahi duzuna. Hau lurruntzen utziko dugu, pixkat. Eta ero saldarekin busti. Eta tomate kontzentratua. Gaina, arraro egin zaite, jartzen du, tomate kontzentratua. Botatzea eta tomate ez dakit, orduan potoan saltzen dutena izango zen, tomatea utzi murrizten da hori erabiliko zuten. Arraro zitzaidan, errezetan ikusi nuenen hori, eta zanon, bitxia. Zebada gauza bat, gaur egun ez dala, erreza lortzeko, lortu zeiko lan supermerkatutan eta, baina normalin marka bat egoten da txikixa da ez da bezaleku danetan aurkitzen, beraz. Bitxia. Tomate kontzentratua ez da, ez egixe, bakarria zuen tomate saltzia, baina hori oso murriztuta da, denboraz utzi, lurruntzen da ura, da getitzen da olako pastatxo bat, eta dukara tomatian zaporia hori kontzentratua. Honi, egurra emango diot. Eta venga. Aragi salda batekin, oiasko salda batekin, barazki salda batekin, pastillako salda batekin, nahi duzuenekin busti. Hemen eskaraziko hemen ze salda erabili behar duzuen esaten. Eta hori. Eta hemen tomate kontzentratu ere bai. Eta utziko du hemen irakiten, eta gero birrindu eta iragazi, zandakoa. Garrantzitsua, iragaztearena, ez dela pipertxo hori zeruan azalak egongo zarete jaten 3 egun. Eta, Halloween... Aragia? Halloween aragia? Ez, Halloween... Ospakizuna. Txal eta... Halloween ospakizuna oso ospetsua da mundu mailan eta, hemen kalabazak eta ekarri ditugu, baina ez gabiz Halloween ospatzen, ze Euskal Herri mailan bebai, ospatu izan da beti hau, iluntasun hau, daskenerako, ez dakit, omenaldi hau, eta hilakuen omenaldi bat bebai, azkenean. Eta beti guk deitu izan dutzagu gau baltza edo arimen gaua. Beraz, Euskal Herri mailan naiz eta, izan jai bat, betidanik ospatu izan dela, gero, hasi izan urtietan eta desagertzen. Egia da nik, eta hori itzaiten jendearekin, nik astetan ez daukat oroitzapenik, hori gero, pelikuletan dekusten zen duen, Halloween da hori, baina... Pelikula Amerikarretan eta gertzen zanean, baina normalien izaten da gauza bat, hori, oso estatu batuetako gauza bat. Baina hemen antza, gure garaia baino askoz belen hau, igual amama Juanin da garaia da lehen hau, itxen zan olako arimen gaua,
eta gau baltza da, orduan, zein zan helburua? Hori, bilurra emotia, kalabasak guztia, da... Sustuak eta emotia, beraz, bueno, zauen hori Euskal Reixan bebai, olako festa bat, eta hasi herri batzutan, geixe bat nik entzun dut kostaldean, hori, mutriku eta inguru hortan, bai, ordu, aspaldik egiten dan zerbait usto dela. Urtietan. Hemen, ez dakit, arrasaten atxabaltan da holan bebai, nik entzun dut, badabizera, hori ez, berreskuperapen lan horretan. Baina ez dakit lortuko dauen. Eibarren bai irakurri do, Lekeition, Oiartzunen, joingo gara. Bai, bueno, planik zuk gaur gaberako? Gaur gabian... Luzu betortzaria poteuan, aber hori, gau galtzan gauzia egisa da no ez? Ez, tokatu lan planik, gaur, txera joan... Ez duzu gura etortia mondrora? Zena? Bueno, kontako zuzta. Bueno, zu jun, datorren urterako jun. Gau galtzana, komprobatzen egisa da edo. Normalian izaten dira jai txikixak, aurrekontu txikixekin, da normalian, hori, elkartiek eta itxen da bien gauza bat, ez da, igual, herritik edo udaletxetik itxen dana, baizik eta, hori, herritarrek, ez azkenian, herrixabe bai, apurtxo bat, herrixai bizitza berri bat emoteko, da hori. Bai, nik emango niokena, ez dakit nola da, baina, euskal nortasuna eta ematen badiago, eta holan, gure jai bat egiten badugu, eta hori, jaia dan bitartean beti da, hori. Normalien jendia, kuentetan jantzitxa, hori, kalabasa jantzixekin, sorgin jantzixekin, estatu batuetan gehiago da, hori, animadora jantziak, ez, beste... Horre bai ematen duela, Patri, niri horre beldurra emango, imaginatu, zu bapatean etxetik atatzen za, eta ales agertzen zaizu animadora jantzita eta olako txirimbulo batzuekin. Animadora zombia. Bueno, nik horrek aia zein honuke, Halloweenen beti aukitzen dago hori, ez? Ez die mosorro normalak, beti ez zombiak edo beti die bilurra emoten da bienak. Nik ekarri mosorro bat, hemen daukat, baina... Bai. Ez tozio guzti... Baina. A ber, txone, hemen nago. Bu! Aldatu zara? Peka bat jarri zuzudurrean. Bai, hemen lehen indotzuten broma da, nik behitxu, ez hau ez da lehen zigorre, jarri dut da, berdina daukotzu, da nik ez, peka bat jarri dut. Eta bentxe nire txisteak opixatzen, Bai, baina egia da jarri zalako perfilez eta peka ezalako ikusten. Enbidixas basabiz? Biteli, mesedez. Karri dutzu nik bebai, zuretako. Lau semea laba dauzkat. Zuk imaginatu nire seme ikusten dute hau, eta zer gertatu, markatuta utzi alditut bizi guztirako. Markatu. Bai, markatu ingo dituzu. Gaixua, gor, aita holan, Beraia daukate referente, aita serio bat naizela. Baina, badaukat beste baten nahi badazu. Eta hobetzen juna, da, ez gainera. Ez. Eskerrik asko. Alde bat, nik igual usten dut, Baina, zuetzako. Bueno, nik hemen, saltza, ikusi duzu, ja, irinaen ondorioz da ze gorputza hartu duen, esan dako, utziko du hemen lasai, eta inbar duena da, bueno, 10 bat minutu, zer hor, gero birrindu eta iragazingo du. Hemen, behin, aragia erregozi zaigunean, ogi mamia gehitu diogu, eta gero, antzina, arrautza gorringoa botatzeana saltzei eta asko egiten zen, da horrek ematen zioena zen, ikutu krematxu bat. Baina beti imar zen, zutatik kanpo. Arrozizneari ere, arrautza gorringoa botatzen zitzaion, zutatik atara, eta arrautza gorringoa bota eta ondo nazi. Eta horrekin ematen ziren, arrautza gorringoaren krematasun guztia ematen ziren, eta, gaina bildu egiten zuen, ez? Baina hori inbar duguna, zutatik kanpo. Utziko dugu hau, ezer, hemen beste 8 bat minutu hemen erregosten poliki. Bai. Eta atarako dugu, gorringoak bota, eta etorriko gara saltza birrintzen, piperra betetzen, eta beti bezala lehen egiten zana, irinetik eta arrautzatik pasatu, eta fregitu. Hemen betea, atara berri zutatik, baina orain di beroa dagoela, bi arrautza gorringo, eta hauek, naziko itu, eta utziko dugu hemen pixkat, gero koiarakin jungo gara, baina koiarakin junda ere pixkat erreko gara, orduan berez utziko dut pixkat epeltzen, eta saltza birrintzen eta iragazten jungo gara. Bai. Nik normalian, inoiz ez ditut pasatzen piperbetiak, ez daukat oitxurarik pasatzeko hor arrautzetik eta irinetik. Garai batean beti iten zan hori. Beti holan, bere hortan. Eta ematen dikutua, nik onartu beharra dut, lana dela hori egitea, baina ematen dio bere ikutua, eta ez dakit denak, holako gauza,
egin genuen hemen menestra be bai, ez? Bai, egin alduzu menestra bat barazkiak ordana jarri saltzan, baina ja, arrautzetik pasatutakoak... da. Bai, ni menestrakin, bueno, beste gauza bat pentsatzat. Eta zu ontxe gabizela holan gau baltzan inguruan, eta espiritutan da, sinisten dozu? Ez. Ez? Ez. Zu bai ala? Eseptikoa za? Oso. Bai. Kusi duzu inoiz baten bat? Ez. Orduan, ni sinisten dut ikusten dudana, padre. Sinisten dut, zugan, ez dakit... Ez lagunak esatu den nien, bai, baukat nobixa bat, herrikua, ezakotzen horre lagunak? Edo zein, baina ez dakit... Ulertu ez da zu? Ez. Ah. Ez que ez dut entzun honak izan esan dut. Ez zuko, sinisten duzu bakarrik ikusten duzuna. Bai. Eta ezakotzen horrek lagunak, igual nerabiek zinenien, 15 urtekin da, ligau dozu udan, da bai, herrixan bota dote, hola, nobixa bat, da... Zientzia fikzioa, ez da ikusi, ez da existitzen hori. Horrek, nire gisa da, berez, nahiko razionala nazela da, eseptika nazela, baina, naiz eta ez sinistu, ez dakit bildurti izan azal, da, gabeko iruretan ez nintzen olako hilerri batetik pasako. Nik afizioa daukat hortarako. Ni gustatu itxeza izartzen loko leu. Bai, baina hori da pelikulan kontu, hori da lehuna esaten gona, ez? Bai, baina pilurra matozta, eta badakit ez dara, existitzen, baina, ez dakit. Jo, lehune gaina hori itzei entzuten holan da zertaz, da, eta nik bai sinisten dut, eta naiz eta hor badago ikerketa bat oin, beste planeta batzuetan, bizia egon behar da. Nik uste dut, unibertsuan gu bakarrik ez gaudela. Zerbait egon behar da hortik. Bizia bai, mikrobion bat egon da. Bizia badao, eta gu baino askarra izatea ez da zaila. Bueno, batzu baino ez da saiaz. Baina, orduan, ez da egit, hortik hori bai, baina hortik ja espirituak eta jentea hitz egiten duela, eta laguna euskal jun izan direla, horrelako pertsonen gana, eta bai zure amarekin hitz egin dut, eta ez da izan, eta jentea gainean, jente razionala dana, nik beti izan ditu dala holan, zentzudun jendea, eta ni neu parkatu, ni neu kolako hausetan ez du sinisten baterez. Eta gaztea ginenean, joen ginen, Gasteizera pelikula bat ikustera, ez dakit, Bulebarra Gorbeiara, ez dakit, leku batera, eta gero, arrastera bueltan, lagun batei, okurri, zeratik ez gara pasatzen otxatetik. Zuk otxate bakitzu zein dan hori, errixa dagoela, ja ez dagoela, esebez. Bai. Errixa egon zana. Bai, errixa egon zana, da, esaten zan ba hor, zauzela horrek espirituak da, zuk ikusten dozu hor. Gauzen, laun eskatila, handik, korriketan eta txillixoka, en fin. Lau paiasa. Baina orduan ze ondo pasazen uten? Beitu botaga nolako barriak. Orduan... Baina esan barria eta bilurran arteko hor gauza, Barre urduria esaten dana hori, esatu. Guazen hemendik, ze beldurra. Ai, ama. Bueno, gure saltza, ikuste duzu ze gorputza daukan, hemen utziko irakiten, poliki. Koiara txiki bat hartu, eta platertxo bat urbiltzen bai azur, Patri? Eta horrekin, betegarrixa, koiarakin erabiltzen bozu, baina epela ekoten badago beto. Bai, eta bezala mauka batekin bebai, nahi izan ezkero, baina, bai, honekin. Eta oin, bakizue, hartu, haua ireki, hartzen dugu horrela, eta, prozedura hau, beti berdina, sakatu pixkat, eta gero esan dakoa. Ingo duna da, gari batean itxe zana beti. Gero, irinetik eta arrautzatik pasatu, eta frijitu. Eta gero bai, hori, sartagin batean jarriko du saltza, eta ni gustatzen zait, irekin aldi bat eman behar du, Bitu, honi, astu intzait, perrexila bota behar dira baina. Bitu. Bai, perrexila, astu intzait lehen botatzea, biko jaraka da perrexil, eta batek perrexila ez du eramango, besteak bai, Osondo. Eta listo, eta oin betetzen mani, poliki. Osondo, eta galdera honekin jarraituz. Bota. Eriotzak bildurra ematen zu. Hori... Galdera sakonagoa, Zelan, beldurra? Badakit hori da, derrigorrezko gauza bakarra bizitza honetan. Etorriko dala, baina oinen bertan ez dut hortan gehiagi pentsatzen, ez? Ez ditolan... Zu diotzean horrein ez duzu pentsatzen, ez? Nerien ez, maitxe duten jendien bai, baina... Hori bai. Baina nerien ez, momentuz. Claro, hori lagunekin hitz egiten dut. Gaude harin batean, guretzako erreferentea bizitza honetan, erreferente izan diren guztiak, desagertzen da bizitza. Joaten ari dira, eta egia da, gogorra da, baina pasatu berdan,
dolu bada eta fase hortan gaude gu, ja. Orduan, bueno, guri etorriko zaigu. Espero dut berandu xau. Oso berandu bai. Beste 50 urte espero dut betetzea gutxienez. Eta, bueno, gerra emateko, eta hori bai, beti filosofia berdinarekin, hil arte bizi. Eurra. Oso ondo. Eta hiltzen basara, 50 urte barru, ez? Gau baltz baten atara, da bilurra emon zure herriko jendiei. Ja, baina espiritua beste existitzen. Espero dut, bueno... Batek daki. Bueno, bai, zu guztu eso. Nik uste dut ez, baina... Eta hori, bueno, badu bestatu reenkarnazioetan hortan ero... Sinisten da bera, bai. Zu zer gustatuko litzaizuke, bigarren bizitza batean izatea ero. Egongo basan, Egongo basan, bueno, izaki, ez? Gizakixa. Emakume bat, gustako jaten izetia. Lehen mundukoa. Eta aberatsa. Berez ez, aukeratzekotan. Eta bestela, txakurra, baina nere etxekoa. Zer ni badakite zelan zaintzen da nere etxian txakurra, da ez jate importako. Zoran txakur bat, txakurra gurozu, baina karo, txakurra igual izan daike... Artzai baten eta lan egun behar badaduzu egun guztia, ba... Zore guzkitan txiestatxua, janari ona... Bueno, hor, ona da baita Indian, behi jaiotzea, Indian. Uzpentza hoi argalak egoten di hortik. Bai. Bai, zuri ze gustako jatzun oran, izetia? Ba, bitu, ez du pentsatu. Baina egan egitea gustatuko litzaidak. Bai. Esan, bai, holango txori, erolan, baina, bueno, eanoke eizatzen abene. Bai, pum, bai, alez, ez da niri harrapatzeko kartutxo dozenak gastatu beharko dituzu. Bueno, Patri, denbora joaten nahi zaigo, zure errezeta gainean nik dastatu nahi dut, nahiz eta etorkizun beltza daukan, eta... Ez aurreratu, ez. Ez. Ingoitu dana hauek bete, irinetik pasatu, frigitu, eta erotorriko gara saltzan jartzen, eta dastatzen. Bueno, bukatzen ari gara, jarri du saltza sarta eginean, eta hemen agira, irinetik, arrautzatik, pasatu, gure piperrak, eta barrura. Eta frigitzen, eta gero, bueno, garrantzitsua da, minutu pare batez, solako sukaldeko paper gainean ero izatea, pixkate... Solixo eta xurgatzeko da, ona danez pasatzeko orduan, prozedura. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7, 8, eta barrura, zein bakarrena da? Pero ya 6tik aurrera, ya hori, zuek imaginau. Bueno, hau pixka jaso, eta ikusten duzu, klasiko handiak... Hor, pikillo piperrak... Esan? Zein ez aizkion gustatzen? Danoi. Ez dakit zein danoi gustatan geken pikantia, ze pikillo pikerrak, maiz eta izen hori auki, ez tie inoiz minak, ez tie pikantiak. Baina ez da, pikillo nanik entzun da daukatala, pikillo. Puntan bukatzen dielako, olako txapel puntadun baten izena dela, ez da, badaude, pikillo pikerrak, pikatzen dutenak, baina pikillo nahi da itxuragatik. Beitu. Ondo. Vale, hau, Julen parkatuko duzu, arroz gabe zerbitzatuko du. Holaxe, era klasikoan Luis Zepedak nahiko zauen eran. Bai. Hau errezetia bakizue, ointxe txorien ikusten zabizin ontzat, handik atara dagoela bere liburutik, 1979ko bere liburutik. Beraz, berak arroz bari jaten zitxun, horako gainera plater klasiko baten. Bai. Eta iruko razioa. Hombre, iruditzen zait, oso ona. Ondo beteta dauz, Patri honek, Bai, ikusten dut. Oso ondo beteta daude, eta orain. Hau nik, baina piperrak ikusi ditut, lehengo plater bezala eta bigarren plater bezala eguneko menuan. Bai, segun. Normalean olan, aragiakin da betea badira dago, bakaia bakinero, gehiago izango ziren, bigarrenak. Bai, izan alda olan lagunen artean banatzeko, sarrerako moduan, sarrerako bero moduan, bai. Balio dute, baina, bueno. Hemen dauzkazue, gure pikillo piper beteak Bilboko erara. Eta zuen etxean eta holan iten baituzue, eta izaten bazarete Nafarro hor Iruña ondoko arrekoak, izango dira arreko erara, ero zuen eduzu moduan. Hori da. Ingo? A ber. Zatitxo bat. Saltza da guzti, barrura. Nik perresiak intokau jakua. Gehi da. Perresia, bueno, baina batik gabe. Super goxuak. Erra, Bai, oso onak.
Gora Luis Zepeda, eta gora Sigor Iturrita. Eta gora Jaki Beltzak. Eta Sigorrek esan dauen Jaki Beltzen artean, gaurko erresta tematikoa, gaur, gau baltza. Zuk Sigor, ez dutza zuen mone, holan, ikutu, Halloweeneko ikuturik? Txipiro izaltza bat inan nion, baina, ez? Ez tozu gura izan, soso dau. Ba, ez, nekien zuk eman zer, orduan nizun zuri protagonismo kendu nahi, Patrizia? Hori izango da. Orduan, nik enbiot pizza baltz bat. Eta zerekin eman barrezu, kolore beltza? Baitxu, bakitzu txikisa zinenean, olentzerok txarto portatzen zinenean ekatzen zutzun ikatza? Bai. Zuri ziurpia bat ekatzen zatzula. Saltzen daue ikatza, antza, jatekua dana. Jendeak hartzen ditu komplementu bezala, digestiorako eta hola, baina bai, hautzian sartzen dituzte, hori urakin disolbatzeko. Nik ez nagoen jango, ez da gauza bat erosiko nagoela jateko, baina egisa da, emango tzala koloria, eta saltzen dituzte bai pototxuak txiki-txikitsuak, beraz, aukeria, badau, hemen itxeko. Orduan, kontako zuzela nengoten. Bale, eta ero nik itzein dut, ikatz horren inguruan da zer dan, eta zuela zei, baina bai, ikatzetik aterata da. Lehengo ingot irina, ura, ikatza, legamia, olioa eta gatza nahasi, ore bat eitzeko, orea ordu bete saltxatzen utziko dugu, eta gero orea zabaldu, pizza forma eman, eta mozzarella gorgonzola oinarrean jarri, gainean makatza xaflatan eta intxaur batzuk. Erreku labian 12 minutu 180 gradutara, eta gero zerbitzako dugu estixakin eta kaienakin. Eta igual errukula osto batzukin, ze, banaukan hortik batzuk jarritxa, beraz. Horrekin? Ondo. Listo. Orduan, ikatzakin, kontu zibilida, nik ikusi dut jendeak itxen dagoela aginak honekin garbitxo. Ikusi oso? Atratzen dagoelako xafla bat baltza. Hore bat egin eta horrekin garbitzeko. Hombre, azkenean da, bikarbonato hori biltzen dute agina garbitzeko, ez? Hau da, horako finak eratzen dalagako, antzeko testura dauka, eta horrek bitarteetan da, sartu ingo dalako eta garbitzen dudalako. Hori, bilintzen eskuakin ibiltzen, da hau ikatza hartzen bozu eskuetan, azkenean, tintatzeko bai gaitxasuna badauka ondixa, behitxu zelan gelatzen da, berez, ez dakit aginetan sartuko nagoen olako gauzaik. Ikatza bakizuen, erabiltzen da ikatza harriana eta ikatza egurrezkoa, ez, vegetala. Hau, egurre ikatzetik atarata dago, vegetala izaten da. Eta tratatua da, jangarria izateko. Jangarria, baina oso neurri, zuk hemen behira zenbat erabili bezun, pizza guztian jongo da, hau ez pentsa holan koiaraka da jaten da zerbait, hau, gizakia Kristo horreko 1500 urtetik erabili izan du, eta lehen, sendabelar moduan erosan dezagun garbitzeko. Errautzak ematen da. Bai, horrela ikusita, gure aman kai txakurra izanean, da erre intzuen, da gero olako zerbait izan zian errautza bota genituen, da olako kolore antzeko zeukoten. Oian beho. Sustantziak eta zurgatzen da laguntzen duen zerbait da, digestiorako lagungarria da, eta gaur egun saltzen dituzte filtro batzuk, eta hori ura depuratzeko eta filtroetan da hori, baita ikatz hautza izaten dute horiek. Eta, hau, gaur ikutu berezi emango dio izan gure gaurko bigarren errezetari, baina, nik ez dakit egunerokotasunen erabili nahi bauzuela lehendabizi, informatu zaitezte, eta zen kantidade hartu behar dituzuen, ez? Olako, belardendetan da holan aurkitzen dituzue, eta hor galdetu, ez? Baina, bakit digestiorako eta interesgarria den zerbait dela. Bai, de hecho, farmazian, deitxu nauen da getxo nun erosi, azkenean Bilboan erosi nauen olako belarden da haundi baten, eta jendeak ez dut galtu farmazian da, farmazia da deitxu nauen, eta farmazian saltzea dituzte olako pastillatan, baina, kara, aukitzen dabe bai, beste belar batzuk. Beste nasketatzu. Izaten da olako infusio baten, hori nasketiak. Orduan, hau, ikusiko zuen txe, beltz-beltza bihurtuko dela, ura joango gara gutxinaka gehitzen, eta gisa da, ikatzak itxen dauela orea lehortu, ez da? Zurgatu itxen dugu. Egon gara probak itxen, orduan, igual, guk jarriko dugu hemen, gero, neurria holan, badana, baina, igual ur gehiago bai eskatzen dutzu zuei, beraz? Eta hor bakizue, irinak, segun ezetasun gehiago ero gutxe dokan, batzutan ur gehiago, batzutan 150ekin iristen da, eta beste dugun batean 175. Eta hor ondo dator, beti gure helduek erabiltzen duten hitz zoragarri edo esaldi zoragarri hori. Eskatzen dizuna.
zenbat ur bota behar diezu? Eskatzen dizuna, jun, nazten, eta, claro, beraiei askua hain daukaten ez, badakite, hau da puntua, baina, nik hori, gure bizilagunak eta honekin egiten zuen orea nola da, ensaima, empanadana, eta arek hartu, eta, claro, ia begira zeuzkan, bestatek, ez dakinak, botatzen dio, eta oin zenbat eskatzen dio. Hori da. Bueno, hau ere, kosmetikan ere erabili izan da, ikatza, zantza, koipea arpeginan emateko, arpegi koipetsuetatik eta, zurgatzen omen duela koipea, eta horretako ere, erabili izan dela, kosmetika, lehen erabiltzen zen, da gaur egun ez dakite oraindik erabiltzen da, baina garai batean erabilpen hori ematen zitzen. Beti, ikatza da, holan, dakit ez da ikatza benetazko, ez dakit, olentzerok ekartatzen ikatza, azukre izetan da, ez? Azukre, bai. Eta koloratzaile beltza jarrikotzia da. Bai. Eta hori azkenean saltzen dute, holako, ematen du, egia da, itxura ematen du, ez? Ikatzan eta hori, eta, Durangon bada holako gozotegi bat, gozodenda bat, holako litxarkeriak eta umentzako eta saltzen dituztena, eta urte guztian zehar izaten dute ikatza, eta egia da, inoiz, ez da, hilabetian behin erora sartzen, gure semea beti, aita, ikatza, nahi. Tuko jaka bat, azukrian asartu eguan da horrekin nahiko daukazu. Osa, ilusioa itxotze. Ikusten da, eta itxura, eta egia da, daukan itxuragatik eta hori, eta gero gaina gozoa da, noski. Bueno, hemen lantzen dozunean horia, inbiozuena da, olako gopor baten sartu olixo apurtxo batekin, utzi, trapotxo batekin gorde, eta ordu bat, 2 ordu altxatzen utzi. Guk. Sukaldeko temperaturan arabera, negu aurrera doanian da, sukaldea hauza baldin bako zue, 3 izan aldira. Edo, hor kalefazin onduen utzi, radiadore onduan nik uste dut, hor negu partien da... Horre... Nola da, honeko sotegietan, da okinek eta izaten dute, estufa ditzen zaio. Gaina izaten da olako armairu bat, olako mai bero bat, eta 30-40 gradu bitartean izaten dute, eta dena, noski, askartu egiten da hor barruan. Bueno, hemen txe. Hauken dengo izut. Mesedez. Hemen txe irina putxo bat. Hemen jendiek ingo zabaen ez, holan, estatu batuetan eta egoten basan, olako kalabazan forma emon, edo guk forma borobila emon gontza. Betiko, klasiko, ez? Bai. Hauak ez dizkiozu egingo eta... Ez dut zebe zingo. Holan, igual, atzo egin hauen kalabaza, igual sartuko txatulan apurtxo bat. Bai. Baina horrekin, nahiko. Eta hori ingo dugu, hori, lusatu. Pizza bat bezala. Gure etxean laukia dira beti pizzak, labeko erretilua aprobetxatzeko. Labeko erretilua hartzen dugu eta euneko eunean, iskinetaraino, lauki luzea, baina ez du guzten, ez da paster bat ere, holan gora baino, eta... Egia da, ni normalean, pizza gustatzen zait, baina ez, etxeko ikusten diet. Bai, ez da ditolan, ogia tomatearekin da gaztarekin. Eta pusketa batero sobratzen da, baina normalean hori pizza egiten dugunean jaki bakarra izaten da etxean. Gurean izaten da pizza, gero ensalada bat erdian, ensalada erbat, eta... plater bakarra, egia da pizza batekin, 2 pusketa tokatzen dira etxean, eta... burrukak ez egoten, ze badakite iritsiko dela. Bat hemen, eta ez dakit bat, beste bat sartuko dan? Txikixoa, bai? Ingo bat, txikixoa, holan raziokoak. Eta betegarri moduan, gorgontzola, erabili izan dugu behin baino gehiotan, badakizu hor dagoela gorgontzola pikantea eta gozoa. Hau badakit, pizza baltza dela, baina berez, holan, definizioz, pizza txuria izango zen, ez dauka tomaterik. Berez, gazta izango da oinarria, beraz honei... Ez zau ematen, baina pizza txuria da. Guk hemen Euskal Herrian beltza daukaguna, erle beltza da, bertakoa da, eta hau, mehatxatuta dago, eta, erle... Bestea bezala, segia da erleena asuntua eta beldurra ematekoa da, eta erlerik espadago akabo. Hor, asmatuko dute zerbait polinizeraziorako, baina ezerlea behar ditugu. Eta hemen, gazteak eta eskerra badaudela, badatozkigula Euskal Herrian, eta hor, beraiako Makin Jauregi eta Inazio Arin, 2019an hasi ziren pixkat hemengo bertako erle beltzaren inguruan eta ikertzen eta berarekin lanean ari dira. Eta, bere esti zoragarria ere ekoizten, eta zuk gero estia erabili behar dozunez, horren inguruan, beltza eta estia, eman digu jokua hitz egiteko honek. Hemen bitxea dana, udaren, makatzana. Makatzana,
bitxia... Nik ikusi izan dut, nasketa. Bai, horregatik, ez da hain bitxia, baina egisa da ez da laulan gauza bat asko jaten dana, bez. Baina bai, ez dakit, niretako kombinazio ona holan xaflatan, nik pastan bete garrixa moruan ikusi dut. Bai. Baina bai, pizzan ez da holan oikua, baina bai, sagarra, holan baina nik... gazta fuerte batekin. Hori da, fruta pixkat eta hori, eta zuk esan duzuna, gero gainetik estia botatzen badio, nik uste dut, ondo geratuko dela. Hau zer jungo da, xerrata moztuta gero gainean? Hori da, xafla finetan, orduan jarriko dugu makatza, eta ez da, labera, 12 minutu, 180 gradutara, da bueltan estixa intxaurrak, kaiena, darruka. Bat makatzana, da bestia eskenean idut kalabasakin. Orduan, ontsi izango da, hori, intxaurra jarteko denboria, hori, azkenean, gaineti dauzkon... Ez da dekorazioa, eskenean horrego gai zaporian egetzen da. Bai, ez. Eman iten dio. Pikantia beti, Beti. Eta pizzak, beti esan du, estila bakarri tomatea gazta eta urdaiazpikoa, edo jokua ematen du nahi duzuena botatzeko. Azkenean, oinarri bat, honek ikatzak zaporik ez zion emango ni, orduan hor daukazuena da betiko pizza oinarri bat, zapore neutroarekin, eta, Eta eguneko barazki razioa. Errukula. Eta ensalada. Hori da. Orduan, hementxe gure gau baltzako pizza. Hau da, pizza beltza. Moztu, zezati gurozu laurdena... Laurten txobatekin nahikoa. Laurdenan, holan zatitxao, txikitxaoa, ez... Hau hola nolan bildu jeno, Bitu, Hola, eratzen dan, Jak? Bai, baltza geratzen da. Koloria bintzat, erra. Eta esponja morukoa. Hale ba. Gazta zaporia bai. Ez? Ikatzana eskako nire, eskako igatzen, baina... Gaztana, oso ondo. Eta bixar jai da. Ez gauz? Baina, etzi, hemen txegauz, beti bezala, txorienen. Agur. Agur.